Hau da bizantziar arra. Honako dir bizantziar arra. Eta hortik ekarri da ber. Alemanian. Eske ez dut ulertzen hau. Zendu modu nara. Bakita hori eskatu hau. Zeina. Iban, ez kaptiko. Bizantziar arratiz da ekarri bezan honek txarrizek Espainiatik. Da basurtia junteten bada kunak egingo txuz. Da hau da txarri iberiarra da hau txarri iberiarra jaio esan. Da txarri arra. Da basurtia. Joan. Gudeo bat. Basurria da. Abar basurria. Da honek diz txarri iberiar kumiek. Bai hori. Da honek txarri iberiar nagusi jara izanek. Da honek produktu iberiarra. Da honek esni etxean behizek diz. Esni emoten dauzen behizek dauz amen kuniari emoten. Bai. Da honek txarriak zuen. Ez dakit nugu. Da honek txarri, da honek txarri nagoen. Da honek gauzak inetzen da etxeko txarrien. Da etxeko txarriak eitzen da bez, odolestik, txorixu, jamoi, saltxitxak, solomuk, da bai, dauz da jo. Enez txarri kumea. Da honek txarri kumea. Da honek txarri zegoen dauz. Da hemen burutik urtetzen da, hau da belarria. Hau da lepoko azurre. Da hau solomue ametik. Hau bustana da hau, handiko kitxe da hau. Da hau jamoi, hau oinkien jamoi hau kitxe da. Da hemen ez lan da, saietzak. Da hau berenki da.
un youtuber. Listo.